Eskerrik asko Barañain eta Arratsaldeon. Arratsaldeon. Din-dan-don, txirri kanpola roxa eta txotxolon. Zorion, mirri kaskajo eta uzkerron. Ez egin txalo, txiribiton basurde txorimalo. Din-dan-din, Matixa, mozola, kaskarin. Eskerrik asko. Ai, bale, txaloka idiota, bale. Hemen zuzara, kanpola roxa, txotxolo, kaskajo, puzkerron, txorimalo, mozolo eta kaskarin bakarra. Aber, neska, egintzazuzuko aurkezpena eanik baino hobeto egiten duzu. Hombre. Badago zer ikusi, ETV batean. Piztu telebista, larun batean. Pepillo mutur luze, payasoak alai. Matixa Pizpiriña, Felipe Trulalai. Badago zer ikusi, ETV batean. Piztu telebista, larun batean. Pepillo mutur luze, payasoak alai. Matixa Pizpiriña, Felipe Trulalai. Eskerrik asko. Bale. Matixa, nik askoz hobeto egiten dut. Tururu, nik hobeto. Zu, baina zer egin duzu hobeto? Turururururu. Hain besto leukazuen ikasteko, neska. Etorri, Denoi, kaixo! Iepa, kaskameron aldra polita! Aizue, berri, sugarri, ona dutxuei, esateko. Zer berri daukak, birri? San Piporreo, Errepublikako Unibertsitate Nagusiak, hori handi bat eman behar dio super mirriri. Bai, zorionak ba, mirri, zorionak. Ta? Doktore Holgoris Kausa izendatu behar nautu. Ta nola joan behar duk leku horretara ire sari merezi hori jasotzera? Horretan nahi nauk ba, aratxoa xaukiat, Bai? bidaia nola egin, etzakian nola joan. Txiribitoan lagunduko diogu. Bai, noski, zer zen nahi du txiribitonek? Nola? Berriro? Trenean, noski? Ezin diat, peri egotkitzen zaiok aste hontan, tailerera joan beharra urteroko begiratu egitera. Zer dio txiribitonek? Ea, nola? Egazkinan, mirri? Tortolika esagok disponible, aste hontan, ordu batxaukak, egoazpiko bizarrak kentzeko. Ea, beste irten bide bat, txiribiton. Zer da hori? Patinetea, noski? Txirrista txingo ere, nire txirrista txingori, Erasmus beka bat eman ziotek eta Japoniara zikoak urte bete ikastea. Txiribiton, nola orduan? Zer da hori? Ez, gutxe baina hundiagoa. Horixe, izugarri ideia ona, barre busean joango nau. Nafarroara etorri gara, Nola dauden nazar lagunak, agitzongi gara, Arabara heldu gara, zelan tirara batarrak, gustura gaude. babarre busean, babarre
Euskal Herrian. Gipuzkoara jatu gera, Barre busean, zer moduz gipuzkoarrak. oso ondo gaude, Lapurdirat heldu gare. Barre busean, nola dira lapurtarrak. Arruntongi gare, babarre, babarre, babarre busean, babarre, babarre, babarre busean, babarre, babarre, babarre busean, Batetik bestera, Euskal Herrian. Bizkaira joan gara, barre busean, gelandagoz bizkaitarrak. ederto gagoz, Siberurat jinkia, Barre busean, nola dira siberutarrak. izigarri untxa. Babarre, babarre, babarre busean, babarre, babarre, babarre busean, babarre, babarre, babarre busean, batetik bestera. Euskal Herrian. Pop, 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 Abizkideo, Lagun Estudiozoak, gaur, hemen, zuzenean eta esklusiban, punta-puntako ikuskizun ikusgarria ikusiko duzue! Mundu mailako korrikalaririk ospetsuena eta atleta paregabeak izango dituzue zuen begiaren bistan! Eta ikusten duzuen bezala, dena prest dago. Korrikalariak irtera puntura etortzea besterik ez da falta! Korrikalariak irtera puntura!
atleta lerdenak ongi etorri. Milda esker epaile lerdo horri. Tira, hasi baino lehenago, zerbait esan nahi alduzue, ez dakit, azken hitz batzuk edo, Zehazki kirriki izan du. Azken hitz batzuk. Ea bada. Eskerrik asko eta agur! Baina, nora zuaz, baina, hemen. Tira. Dena prest. Hasi egingo gara. Abia puntuan prest. Dena listo. Hasi egingo gara. Lekuetan prest. Dena listo. Hasi egingo gara. Lekuetan prest. Kontxo! Txirri. Zer! Ba, hemen korrikalari gehiegi gaudek. Korrika egiteko. Eta? Ire baimenarekin, txiribitonek, kanporaketa demokratiko batzuk egingo ditik. Tira, ikuskizunaren oberako baldin bada, aurrera. Txiribiton! Zerri, amaitu diagu demokrazia festa. Listo, nahi badean, korrika! Atxe egitezke, zer egin behar diagu Zer egin behar duzen, begira. Zaudeten lekutik atera, eta nire inguruan bost buelta eman, ean orden azkarrena. Eta zuek lagunok, nirekin batera buelta bakoitza kontatzen lagunduko didazue, ez da? Bai, ea ba. Hasi egingo gara. Ea. Pero bati. Gero, bigarrena, gero. Aizue. Bost buelta eman behar dituzue. Garbi gera beni, bost. Argi dago. Ea bada. Gero, gero. Ea, lagunok, esango diezue xapoto kuadrilla honi zenbat buelta eman behar dituzten? Bost. Ea berriro! Bost, seguro, bai. Bost, kaketan plost. Ea ba! Ea, empiérzamelo. Va! Primera. Empiérzamelo. Orain lau. Dale. Txiribitón, Mirri, Pepillo, Matilla, eman bost buelta, favore. Sí, bost. Bai. Bost. Oh! Hey!
utziko dizuet 5 zenbat diren. Begira. 1, 2, 3, 4, eta 5! Akabo karrera, akabo geltokian egin den lehenengo eta azkenengo maratoin mundiala eta akabo dena. Jakin aldaiteke zergatik zatozten hain pozik? Argixeok, ez zaigu bat ere gustatzen batetik bestera korrika ibiltzea. Eta? Zer? Zer nahi duzu ebanik egitea? Zer nahi dugu lasai txirri. Esadi erotu bakarka. Elkarrekin erotuko gaituk, abesti poli batez. Hori bai kontu ederra, Dinok egin desegun, erotzeko moduko abestia. Zoro gaitezen! Egun bat ez bederen, denok zoro gaitezen, pertsonok hori behar dugu, anor eta hemen. Egun bat ez bederen, denok zoro gaitezen, pertsonok hori behar dugu, anor eta hemen. Horregatik, atera azkar barrutik, izkutuan den beste laguna, inor ez da pertsona bakarrata, gure baitan asmendua. Orain, denok, cowboy! Egun bat ez bederen, denok zoro gaitezen, pertsonok hori behar dugu, anor eta hemen. Egun bat ez bederen, denok zoro gaitezen, pertsonok hori behar dugu, anor eta hemen. Orain, denok, oio! Egun bat ez bederen, denok zoro gaitezen, pertsonok hori behar dugu, anor eta hemen. Egun bat ez bederen, denok zoro gaitezen, pertsonok hori behar dugu, anor eta hemen. Orain, denok, tximu! Egun bat ez bederen, denok zoro gaitezen, pertsonok hori behar dugu, anor eta hemen. Egun bat ez bederen, denok zoro gaitezen, pertsonok hori behar dugu, anor eta hemen. Horregatik, atera azkar barrutik, izkutuan den beste laguna, inor ez da pertsona bakarrata, gure baitan asmendua. Ideia, txiribiton jokoa ikusi? Jokoa ikusi? Ideia, txiribiton. Kollare magikoa. Oh!
Ideia, txibiton, hartuko jarea. Ez jarri. Hartu. Ideiak, bolak kendu. Bolak kendu? Zaila? Ideia, zailagoa. Soka hartu. Beste soka. Korapilloa. Hartu. Zailagoa. Ideia, bolak kendu. Misterioa. Adi, txiribiton, bolak kendu. Txiribiton, bolak kendu. Ideia, ikusi nahi, berriro? Ikusi nahi? Ideia, piruleta. Txirbiton, piruleta. Ikusi nahi, piruleta. Piruleta! Ideia, kollare magikoa. Txirbiton, hartuko jarea, bolak kendu. Ez? Ideia, zailagoa. Punta. Korapilloa. Punta hartu. Bolak kendu. Misterioa. Txiribiton, adi, bolak kendu. Txiribiton, adi, bolak kendu. Badugu sorpresa txiki bat. Dantza! Bakizue beti dantza bat ikasten dugula, ez? Dantza! Gaur ikasiko gu dantzan erraldoi batekin. Zue bakizue dantzatzen erraldoiekin? Ni bai, tango! Ez horrela ez da, Mirri, horrela ez da. Begira, ikasiko ditugu gauza txiki batzuk. Bueno, azteko, nundi sartzen den gigante batean? Aurretik sartzen da? Nundi sartzen da? Atzetik, a ber, altxatu bizkat hau. Ara, hor barruan sartzen da, ezta? Bai. Begira, hor barruan bada, hemen burua jartzen da buruko batean, eta eskuak... Zuek, a ber, makurtu guztia, makurtu! Baina zein Hola, porrutik, eskuak horrela hartu, eta ora, Eta ia hartu du erraldoia, hemen, bakil hauetatik. Eta hau da volantea, hau da. Hora, joan edugula, venga, ara! Ez da edera! Baina da gauza bat, jende gutxi dakiena, eta gigantea dantzatzeko gerria mugitu behar dela. Gerri edo ipurdia. Hau da, horrela. Ba, bi, ba, eta hori guztia eginda, dantzatu daiteke gigante bat. Bai. Hori eta asko jaten, jakina, beste nazin da. Bai. Probatuko dugu nola egiten den? Bai. A ver, probatuko dugu pixka bat, bakarrik behar dut, musika pixka bat, jarriko dugu, bai? Bai. Oso erraza, Ikusi duzue, erreza da, bakarrik horrela egin behar da.
Hori patxeinik egiten diat, aixe. Miriskatu da, ikasi dieta. Zuek uste duzue, Mirrik ikasi duela dantzatzen? Zue, supermirrin ez ni, Barkatu, zuek pensatzen zuen Supermirrik ikasi duela dantzan? Ba, galdetu, a ber, seguro. A ber, egingo du proba bat, Mirri sartu barrura, Bai, Zuek, bueno. kontuz, A ber, ikusiko dugu Mirri badakien, orain sartuko da gigantean, eta gero barruan izanik dantzatuko du pixka bat, farra egiteko pixka bat. Nik uste dut ez duela ikasi, zuek pensatzen du ikasi ez duela, ez du ikasi, ez da? Ez du ikasi. Presnago. Seguro presaudela. Bai, presnago. Ikusiko dugu, a ber, dantzan ikasi duen. Hala, Mirri, nahi dutzunean. Hala. Ez da posible. Baina nola ikasi du. Ara, benetan ezin du sinestu. Kira txarraroa nabaritzen dut nik hemen. Ke usaia edo. Ez zenuten bat zigarrori piztuko hemen, ez da? Seguru? Ez dakit, ba? Ke usaia edo. Babarrunak errezaizki. Oi. Zuaren aurkako neurriak indartu egin behar ditugu geltokian. Ea, adibidez. Horretarako lehendabizi, kanpai bat behar dugu. Abisu emateko, kanpai bat, hori da. Mil esker, Matixa. Kanpaitxoa. Ea. Zarata txikiegia du honek. Ja beste hau. Ez dago gaizki, baina apalegia. Ja beste hau. Hau bai, hau kanpai potoloa, hau bai. Honekin denek edo non entzungo dute abisua. Beraz, kanpaia hemen daukagu. Baina zer behar dugu orain sua itzaltzeko? Zer? Nola? Bai horixe, ura! Ura! Tira, Matixa, lasai. Ea ba, kanpaia badugu, ura ere bai, orain falta zaizkigu, suhiltzaile profesionalak. Kopelas, baiet, lasai. Abetxistila moduak, Ona, kasu ona, ala, apa. Matixa, horiek suhiltzaile profesionalak aldira? Ez, baina libre dauden artzaburu bakarrak dira. Zuretzat, ala. Mirri, txiribiton, tira, beste remediorik ez baldin badago, zuek izango zerate suhiltzaile profesionalak. Atentzion, txiribiton, ni izango nauk suhiltzailea. Eta izango ez, profesionala. Primera, orduan, simulakro egingo dugu Mirri eta txiribiton. Wow, estupendamente, txiribiton, atrakoa egingo diago. Atrakoa ez, Mirri, atrakoa ez, simulakroa. Alegia, zuaren aurkako entrenamentu serioa. Adibidez. Lehen da bizi, Pepintxo etorriko da, negarrez, babarrunak errezaizkiolako. Begira. Babarrura, errezaizki. Primera, orain Matixa azalduko da larrituta, geltokian zutan dagoela pentsatzen duelako. Ai, ama! Sua!
Eta orain, nik kanpai potoloa astinduko dut. Eta zer egingo duzu zuek biok, Mirri eta Txiribiton? Suhiltzaile profesionala zarete, zer egingo duzu zuek geltokia sutan baldin badago? Xua, jamaima, laguntza, socorro! Xua dagoela, xua! Mirri eta Txiribiton, zatozte hona! Ea, suhiltzaile profesionala zarete, zer egingo duzu zuek nik kanpai potoloa astitzen badut? Auskalo, xua piztu? Ez. Kanpai potolo astintzen badut, suhiltzaile profesionala zaretenek, zuek sua itzali egingo duzue. Vale, txoriño xale. Ea, Matixa, Pepito, simulakroa egingo dugu. Oraingoa bai. Simulakroa. Ea bada, dena prest, 1, 2 eta 3. Babarrunak, errezaizki. Ai, ama! Xua! Txiribiton, geldik, gaizki eta oso gaizki. Nik kanpai txikia astindu dut. Eta kanpai txikiak esan nahi du, zutea ez dela hain larria. Txiribiton, precipitazion. Entzun, Mirri eta Txiribiton, suhiltzaileak martxan jartzeko kanpai potoloa astindu behar da. Alegia, Txiribiton, ire familiako kanpaia. Matixa, Pepito, simulakroa, 2. ekitaldia. Ea. Ea, dena prest, 1, 2 eta 3. Primera. Babarrunak, errezaizki. Primera. Ai, ama! Xua! Jopi! Geldi, zaudete geldik, kontxo! Gaizki hasi zarete eta okerro jarraitzen duzue. Entzun, kanpai ertaina astindu dut. Eta horrek esan nahi du, zutea putz eginda itzali daitekela. Txiribiton, precipitazion bikoitza, doblete. Entzun ondo, suhiltzaileak. Suhiltzaileak, adi egoteko, martxan jartzeko, kanpai potoloa entzun behar duzue, entzun potoloa. Ai, simulacro tercera parte. Ea ba. Guaxeme chapitre, 3. atala. Matixa, Pepillo. Ea, dena prest. 1, 2 eta 3. Primera, ondo dijo orain. Babarrunak, errezaizki. Ai, ama! Xua! Eta orain... Ea, berriro. Txirri. Zer! Ederki entzun diagu kanpai potoloa, Ederki entzun ere! Eta orduan zergatik ez duzu ezer egin, Zergatik?
Zenatik, uri gabe geratu garelako, hainbeste simulakro eta hainbeste txorrota da. Akabo zutea, akabo kanpaiak, akabo ura, akabo zuhiltzaiak eta akabo dena. Txirri, moñoño lasai, Nik esango diat, zer egin behar den, geltokian zu arriskurik ez izateko. Bai? Baldak izer. Zer? Zurik piztu ez, hori ze, Eta zer egin behar da ni berriro ez zera aserretzeko? Zuek txorakeriak egiteari utzi edo zer? Ez, impiusiblea, gu tontokeria kontuetan profesionala bai gara. Baina lasai, abesti lasai moñoño bat egingo diegu, hemengo giroa eta animoak baretzeko. Eskutxo Poliñoa! La trinculiculata, pazzicun rastoa, gustana falta. La trinculiculata, pazzicun rastoa, gustana falta. La rai, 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 la rai. La trinculiculata, pazzicun rastoa, gustana falta. La trinculiculata, pazzicun rastoa, gustana falta. Esan zaiozu eskutxoari, eskutxo txiki Poliñoari. Lehenik bati, gero besteari, esan zaiozu Poliñoari. Pampalakio Poliñoari, pampalakio Poliñoari. La trinculata, pazzicun rastoa, gustana falta. La trinculata, pazzicun rastoa, gustana falta. La rai, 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 la rai. La trinculata, pazzicun rastoa, gustana falta. La trinculata, pazzicun rastoa, gustana falta. Ideia, jokoa ikusi, jokoa ikasi bai? Jokoa ikusi, jokoa ikasi bai? Ideia, jokoa erakutsi. Ideia, behar deguna. Sokak. Soka. Soka. Bai? Bolak. Prestakutza. Prestakuntza. Lehenengoa, sartu, horrela. Ondo ikusi? Ondo ikusi? Lehenengoa, sartu. Bai? Ondo ikusi? Bai? Bigarren bola. Berbera. Ondo ikusi? Horrela, mantendu. Ikusi bai? Beste bola, hartu. Beste bola, sartu. Ikusi? Bai? Ideia, ondo ikusteko, kolore diferentea. Kolore berdina, ikusteko, kolore diferentea, bai? Prestatu nola? Soka hartu, hau egin. Etxean ikusi,
Bai? Soka prestatu, ikusi. Ikusti? Ikusi? Ai! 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 Horrela sartu. Ikusi? Gogoratu, kolore berbera, bai? Punta hartu, edo zein punta. Korapioa. Bai? Bai ala ez? Jokua ikusi. Zapia jarri eta tira. Bolak atera, sokak tira, bolak kanpora. Ikusi? Bai? Ideia, etxean egin. Benetan, egon nahi zoratzean pensatzen eta nik uste du trampa egin duela. Mesedez, Patxi, nirrik trampa egin duela pentsatze utza, iraingarria da, Ni bakarrik gauza badakit, nik urteak eman ditut ongi dantzatzen ikasteko eta bera 5 minututan, ara! Patxi, gauza bat esango diat, Palabrita del niño Jesús. Aia, zuek esan. Nirrik egiten aldu tramparik inoiz. Jarri esko bilotzean, eta esan egia, mirrik tramparik egiten aldu. Zen, etxet esan dute. Demostratzeko trampa induela, egin behar dugu proba txiki bat, bai? Nik dantzatuko ditut pausu batzuk eta berak errepikatu behar du nik egiten duena, bai? Kompromi. Prest zaude? Bai. Sartu erraldea, saldu. No, sartu naiz? Bai, sartu. Baina seguro, Bai, seguro. Sartu. Sartu iten naiz? Orain ikusiko dugu. Eta ikusiko duzuen, zi artista naizen, Ba, orain ikusiko dugu. Mamboaren errege. Orain ikusiko Mamboren errege honek zer egiten duen, eta egin behar dituen pausuak ez dira bat errezak, Eta... Zer gertatzen da? Barruan da, ja. Bai, barruan sartu behartzen, egia da. Barruan dagoia da. Ba, egin behar ditugun pausuak, benetan, zaila baino oso zaila dira. Eta honek ez ditu egingo, ez da urrutitik ere, pentsa. Mesedez. Emirrik ez dituzu egingo, ez da? Ke ba, ez ditugu egingo. Barruan dagoia da, ez? Ez, barruan dago, ba. Txirrik esan dit barruan, sartu bertzela, eta seguro... Barruan dago ja! Bueno, forma bat egingo dugu, a ber. Bueno, nik uste dut, ni sinisten diot. Berak esan dit baietz eta ni sinisten diot. Egingo duguna izango da. Musika pizka bat, musika pizka bat. Hau da, badakizu, egin behar duzu nik egiten dudana, Bai, bale. Ea, hau egiten duzu, Hau zailagoa da. A ber, hau. Hau ja ez? Ia, Mirri, onartu behar dut, Mirri ikasi duela dantzan. Eta ni baino beki dantzaten duela.
dantzatuko dugu elkarrekin, bai? Prest! Iepa laguntxoa! Presosuak, badakit izugarri maite nauzuela, nik, bihotz-bihotzez maite zaituzten, eta ederki pasatzen duzuekin. Baina gaur, nago txatxukerietarako, meditazio erotiko festibo egin behar baitut. Naturarekin bat egin behar dut. Naturarekin fusionatu. Eta supermirri harri koskor bihurtuko da. The Rock! Begirazazue, ze perla aurkitu dudan liburutegian. Euskal toponimiaren hiztegi enziklopedikoa. Hau zoragarria da, burua lantzeko oso komenigarria. Gauza bat egingo dut. Hemen utziko dut, norberak, nahi duenak, erabili dezan eta konsultak egin ditzan. Baina zuek denok mesedez, ondo zaindu, inork lapurtu ez dezan, ados? Zainduko duzue? Primera, jatorrak zarete zuek. Gero arte. Habrase visto tipo beti estegiekin plastada ematen? Pelas, pisutxua da gero, Iztegi guztien, aita jauna. Hobe, paretik kentzen badut. Zu estudioso gara, Sánchez. Nori hemen godio da. Zu gorde xaxu hau, moñoña, zu gorde orduan, zu gorde. Eta zuek denok, isilik, ikusiko zuen ze ondo pasatuko dugun. The Rock! Ze asko gozatu alduzue hiztegiarekin, benetan bitx. Baina, zer gertatu da? Nork hartu du hiztegia nire baimenik gabe? Lapurtu egin alduzue? Nor lapurtu du? Nor izan da? Nor daukazuetako? Seguru zuek daukazuela? Ea, nor dauka hemen? Non dago? Non?
Aha! Ha! Zuk harrapatu duzu, Ba, azkeneko aldia izan da dira olakorik egiten duzunik. Bestela, nafartarren izen ona zapuztu egingo duzu. Ha! Kontxo txiribiton. Ze turuta moteliri tamainakoa. Turuta baino, turuton. Pixua da. Hemen utzi bere aldu. Ez dakit oso leku segurua den, txiribiton? Bai, barainengo jendea oso jatorra da. Baina badago ganberro bat edo beste hemen inguru honetan, ez dakit. Tira, ados, baina ez dakit tiratzen naizen, Kontu zibili, bai. Ustegia, jo. Penas, txiribitonek bere turuta miskinarekin egundoko turradak ematen baditu, turuta erraldoi honekin matxakatu egingo haitu, Fuera! Turutista! Trompetistas! Ese San Txiribitonin turuta non dagoen, The Rock! Ondo zaindu alduzue Txiribitonen turuton nori... Baina nola da posible? Berriro lapurtu duzue, Txiribiton, seguru lehenko neskato ganberro berdina dela. Ator. Ea, zu izan altzera, ez? Ea jarri pixka txutik. Amatxok ere ez dauka? Amatxok ere ez? Ba, ez dakit duen egon daiteke. Ea, Txiribiton, goazen hau ikustera, ea? Ea, zuk ere ez daukazu hor? Ea, altxa hortik, altxa, ez? Zuek ere ez? Ea, zu altxa hortik? Sintuen ere ez? Ea, zuk, altxa? Txiribiton, hemen ez zeo. Hemen ez dago inorre. Seguro hau izan dela, ea? Kamisik ez. Ez? Hemen azpien ere ez? Txiribiton, begira! Guazen. Azkeneko aldia izan da dila, Ufa! Ze pero egiten duen hemen. Kaixo, Pepillo. Kaixo. Bai, pero egiten du, bai. Zerti patxetan nago? Ui. Txiribiton, begira. Zer. Ba, ez dakit oso leku segurua den hau. Zeratik ez dut kapela hemen utziko. Baraina ingo jendea oso jatorra da. Bai, oso jatorra da. Baina gauza arraroa gertatzen ari dira, Pepillo. Venga, mesedez. Preskagarri bat hartzera gomidatzen zaituztet, Seguro baraina ingo nire lagunek kapela ederki zainduko dutela. Bai, baina... Gaur nire kontura preskagarri. Lasai, Gizona, lasai. Venga, guazen, txirri. Pepilloren kapela horteroa! Nork probatu nahi du kapela itxusi hau? Nork! Zugur ondik egia zera, Ui, zuko soburu moinen edukazu baina txikitzu egia, honek, Eso, prefektoa, Prefektoa, Zuria balitzan erabili, Eta Pepillo que
duzu esan jakingo eta... The Rock! Ederki zegoen peskaga. Bai, baina... Nork eraman du nire kapela? Sakratua da! Simbolo bat! Mitikoa! Pepitxo, ni badakin hori izan da, etorri. Betiko ganberro izango zen eta. Nor dauka nire kapela? Joe! Ea, neskatoa. Zu izan zera? Nor dago nire kapela? Zuk daukazu, zuk. Ez. Zuk. Orduan, Pepitxo. Non dago nire kapela? Lengo bera, torri. Non dago nire kapela? Begiratu hemen ba ezpa ere, baina... Non dago nire kapela? Non dago nire kapela? Neskatu hau izan da, Pepitxo. Ea, jarri zutik. Zuk daukazu nire kapela? Jarri zutik bera eta, ea, jutik. Ea. Hau desastrea! Nor dauka nire kapela? Pepitxo! Mutiko ura makinista espada, lapurra da! Bueno. Aizu, txikito, zu makinari altzara. Bai ala ez? Ez, kapela hau nirea da, Barrabás. Kaifas, guazen! Berriz ere nire kapelarekin ikusten bazaitut, geltokitik botako zaitut. Oso ondo esana, Pepito. Hombre, hau sustoa. Pepillo, gaixo! Bale. Txirrito, gaupa! Apa, txirri! Bai, Matisa, mesere. Ze kargantea den eskau. Matisa, kanpoan rapero bat dabil zutaz aldezka. Bai, etorri. Rapero eder bat. Lasai. Rapero guapoa. Guapo mortala, Matisa. Hori gustatuko zeizu. Izugarri gustatzen zait, mailu musikala gordetzea. Seguru nik ezagutzen ditu nafar hauek. Eskerrak ni beti ordezko mailu musikala eramaten dudan. Aizu. Bale, baina Matisa, hemen, bale. ala ere, oso gauza arraroa gertatzen ari dira hemen, ez da? Bai, jauna. Herri honetako aurrakintzarete bate jatorrak. Zuen kargutzitako gauza guztiak desagertu egiten dira. Lapurrak. Hori da, lapurrak zarete. Lapurrak. Bai. Dena Lapurrak. Lapurrak. Bai. Lapurrak. Bai. Aizu, zaudete. Eta zuek lapurrak espazarete, nor daba lapurra? Nor?
tramankulo preziosoa. Ara! Eta ze botoi moñoñoa duen hemen. Sakatuko aldut? Bai, sakatuko dut? Erdi, sakatuko dut, eta hor konpon kaskamelon. 1, 2, eta 3. Mirri! Ai, Pepillo, joateko ordua iritsi da. Bai, egia san, oso ondo pasa dugu hemen. Ez dakit zergatik jartzen garen hain triste. Trena arrankatu bezain laster, beste geltoki batera iritsiko gara. Claro. Egia ba? Hori? Guk edozein tokitan pasatzen dugu ondo. Hoxe? Ale, venga, ez moskeatu barreinain, baina hemen denbora galtzen ari gara, Hala, venga, agur! Iepa! Barregikan bapo, guazen bai plazara, antxen egingo dugu, gogotik algara. Barregikan bapo, guazen bai plazara, antxen egingo dugu, gogotik algara. Oraindikan mutilak barretxo bat bota, bota beste bat, oraindikan bota. Oraindikan neskatxak barretxo bat bota, bota beste bat, oraindikan bota. Altza Felipe, trulalai, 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 Altza Felipe, trulalai, trulalai.